urtarrileko ohiko osoko bilkuragaz. Eguneko gai zerrenda, lehenengoko puntua, arteko akta onartzea, ala badagokio, bada oso zer esateko honen inguruan. Onartu egiten da. Bigarren puntua, alkatetza dekretuen kontu emotea, honen inguruan batzordean aztertuko aukera izan genuen. Hirugarren puntua, bake epaile titularraren izendapena, tanakak egunez, bake epaile titularrak postua utzi du, eta bere postua ordezkatzeko bake epaile ordezkoa zan persona berbera aurkeztu eginda, ez dago beste personarik edo ez delako proposamenik, eta batzordean honako diktamena egin zan. Proposatzen da, bake epaile titular izendatzeko. Alderdi EAJ-PNV-ren aldeko boskak, Bilduren aldeko boskak eta GTIren abstentzioa auki eban, da diktamena aldekoa zan. Diktamen berbera jartzen dugu mahai gainean. Akordioa? Izendatzea. Akordioa da, persona hau, bake epaile titular izendatzea. Bosketara joko dugu. Bildu, GTI eta EAJ onartuta geratzen. Hau bidaliko dut gauzeko nagusiko gobernuzera. Urrengoko pausua izango da, orain, ordezkoa bilatzea eta horretarako deialdia zabalduko dugu, erakargarri eginez, postua, bai? Ea norbait aurkeztu. Laugarren puntua, jabari publikoan terrazak ipintzea arotuko duen ordenantza hasierako onartzea ala badagokio, honen inguruan baita ere, hainbat batzorde badaramatzagu dokumentu hau lantzen, hau da herrian terrazak ipintzea arautuko dauen ordenantza bat, azken parte hartze prozesu bat egin zen, herri batzar bat, eta baita ere alderdi politikoen artean ekarpen ezberdinak egin dira, danok jaso dira dokumentu batean, eta dokumentu hori urtarrileko informazio batzordera eraman zen, eta honen inguruan ere diktaminatu egin zen. Proposamena, animaliak bide publikotik jasotzeko zerbitzu publikoagatiko tasak arautzen dituen ordenantza onartzea. Udalak, txakurren eta etxekatuen jabei kobratu nahi hau da, animal, parkatu. Jabari publikoan terrazak ipintea arautuko duen ordenantza hasierako onartzea. Zioen azalpena, udalak komenigarria ikusten du lurzoru publikoan ezartu diren terrazek araudia edukitea orain arte egonda erregulazio gabezia ekiditeko asmoz. Herriko merkatariek ere araketa hau egin dadin eskatu dute. Hauze berau diktaminatu egin zen, Bilduren baiezko boskekin, EAJ-ren baiezko boskekin eta GTIren abstentzioen. Beraz, diktamena aldekoa da. Eta diktamen berbera mahai gainean jartzen dugu bere bosketara. Akordioa, mesedez. Diktamena, komisionaren... Proposamena, hasieran esan dut, jabari publikoan terrazak ipintzea arautuko duen ordenantza hasierako onartzea. Hori da proposamena. Bale, akordioa. Bale, ondo. Gustatuko dugu. Bildu? Guk aurretik, naiz eta diktaminaren alde, bere momentuan diktamin horren alde agertu, egindako kontsulta batzuen arabera guz, baluzko guz orantz batzuk eta aldeko botorik ezin dugu maluni. Batez be, orain, bere momentuan, 14. puntuan egon ginean, eta hori. Eguzki oial eguzkitako eta bestelako instalazioen egonkortasuna bermatu beharko da eta erabilidad publiko eta orokorrerako desmuntagarri izan beharko dira udalak horrela eskatzen duenean. Bai, hor momentu honetan, ikusten dugu zelan azaldo, 5ak diren terraza jarri direla, horretarako bide moten dauela. Udalak kontrakoa esaten ez duen bitartean. Bai,
Orduan, ez dakit bere momentuan honetaz hitz egin edun, zulatu, ez zulatu, plaza zulatu, ez zulatu, ze hor, bermatu behar bada egonkortasuna, ez dakit beste modu batean egin lan. Bai, ez dakit horri ze egiten bide, edo zelan emongo zaino horri egiten bide. Udalak kontrako esaten ezkoen bitartean lizentzia emonda, nik plaza zari daiz, Hor, egonkortasuna bermatzeko zulatu izango dugu tabernakoak eta okupatu espazio hori gauza finkoez edo egunero batu behar izango dugu jartzen duen hori. Ez, guk jaso nahi izan duguna behintzat ordenantzan da jartzen dana egonkorra edo finkoa izan behar da edo ez erraza haizeak edo nadalakoak bota ahal izateko eta posible da egunero ez desmontatu behar hori, baina desmontablea izan behar da. Hau da, momentu batean, udalak esaten badu ez barkatu espazio publiko hau, herriak behar du, ez dakit zertarako, desmontablea izan behar da. Bai? Ez dauka zertan egunero jarrita kendu behar, baina guk eskatu eskero egin beharko litzateke. Beraz, desmontablea izan beharko litzateke. Baina bermatu behar da, dagoen bitartean, finko dagoela. Horretarako, gure teknikarien kriterioa edo iritzea jarraiturako. Hori da behintzat dokumentuaren espiritua. Bai. Orduan, 16. puntuan be, lizentzia eman okupazioko azalera zehatza loratzean, zirkulazioko behar izanak eta maila naiz jesarlekoa kokatzeko tokia be eduki behar izango dira kontuan. Horrela bada, oinezkoak igarotzeko gutxieneko tokia bermatu behar izango da ondoko arauei jarraituz. Ezin izango dira metro biko zabaleratik berako espaloietan eta oinezkoentzako pasablenetan. Plazan, ez daukagu espaloirik, edakorik edo seri esaten zaio espaloia, edo pasabidea, edo... Bai, aterte azpian dagoen guzti horri. Horretaz hitz egiten ari gara. Edo eskileratarako bidea, rampatarako bidea, horretaz ari gara. Beti irisgarritasun legeak esarritako arauak errespetatu egin beharko dira, horretarako jarri dugu da. Osa, pasoa hitz egin behar da. Gau, pentsa guztuela bakarrik pasarako edozein jubilotarako ere bai, edo beste edozein lekuten egon guazan, kondizioa berbeiz beda bakarrik plazan. Claro, baina niari naiz hori plazarekin pentsatzen plaza bakarra daukagulako herrian. Claro. Eta hor, erdian jarri alba da, zeo finkoa dana, egun umeek futbolan aritzen diren toki horretan, horrek talka egiten dago plazaren erabilera publikoarekin beba, ezta? Umeek edo eman aldi egiten erabilarekin talka egingo duke horrek. Umek jarraitu dezakete futbolera jolasten aputxu bet harago, baina jentea gaur egon ezin da pasatu oinez. Pasabidetik, hori da. Bai, nik ez dinot hori. Nik ez dinot pasabidenak hori ikusten dut ziurtatu dagoela. Egun ez dut ziurtatu ikusten umek plaza erabiltzen jarraitu ahal izan duten futbolerako baldin eta zeo zer finko jartzen bada. No, moduen, Bai, guk uste dugu baiet, zen mailak jartzen dira baita ere toldoa jarriko zen leku berberan. Orduan, ibili beharrean 2 metrotik 5 metrora bitarteko espaloietan, hori oso generikoa da, mapa batean edo plano batean zehaztu da, hau izango da terrazarako gunea. Jakin aldugu, non jarriko da terrazara. Berak eskatu behar da, zenbat nahi dagoen erabili. Eta guk be hori, udalak be hori zehaztu dago, ez? Karo, erantzuna egon, hauek bete beharko ditu. Eta ezin izango du, ez dakizema metro baino gehiago izan, eta barreta. Baldintzak betetzen baditu plaza erdian jarri aldau olako zeusar egunkorra? Plaza erdian ez dituzke baldintzak beteko. Azerana, irrizgarritasuna, 2 metro terdi, 5 metro, lanak zainduko dituzke. Pasoa, ez da,
ez da ikusten. Rampatitik bajatzen zarenean, erdian jartzen baduzu, horrez da pasoa bermatzen. 2 metro eta erdi, 5 metroko 5 metroko bitarteko pasabide edukiko dute. Nik nahi dutia udalak pentsatuta daukan hori. Ez dut uste dut konbien izango zaila, plazarean jartzea, bakarrik gara basu bi jotea. Ez dakit, Udalak pentsatuta dauka, baina beti ere ikusirik zein da neskaria. Eta horren inguruan txostena egingo da. Zerbitzu teknikoetatik txostena egingo da, esan ez, ondo dagoen, ala ez, ikusten den, ala ez. Ez dut, horretan aspektu partikularari buruz, normatiba da generikoa. Kasu horretan, plazakoan, informe egiten den momentuen, orduen izango dako, plaza erdin ipini barrean, ipini zu eskine baten, ditxio molestako dagoela, adibidez. Eta normatibak hori jasotzen dago. Normatibak da nantzeko da, kasu guztietarako. Udalak hori egin nahi izango dago, ezta? Edo berak legediari begiratuta esan dago, nik hemen jarri aldut, eta ez dago kontrako araubiderik. Guk ulertzen dugu baietz, ze jartzen dago zirkulazioko behar izanak. Eta nik uste dut hori nahiko orokorra dela eta horretan udala oinarritu daitekela. Gero desmontable izin behar bat, eta dini behar bat dugu galetxeko gauze bat. Bai, jaia, edo gana dalakoa, hori da. Erdien ipinteko berantzako txarra biziko da. Egun baten ekitalde bat egin beharko da, desmonta egin beharko da, eta ipinitak endu ipiniko da. Erdien ez da ipiniko. Baina, bueno... Nik ulertzen dut, nondik gara da. Bai, baina honelako esaldietan oinarrituta... Datanontzako kasu guztietarako eta gero kasu partikularran duzu berak esatu lizentzia eta kasu horretan partikularki bere eginudako espezifikoki bere atala, espazioa. Ordune kontrako bozka? Ez gu azten ditu egiten gara, ez dugulako argi ikusten, ez dut gabe. Arrisku hori dagoelako. Normatiba araudi honen zerean honi egin dizkigu ekarpenak. GTI? Azten ditu, bai. Kasi no. Diktamena bere hori eta gauza batek arazoak beharko dituena ordenantza fikoa da, baina ordenantza oso berandu bat horrelako, ez dugu esperientzik udalean horregaz asuntu ez, eta leku publikoak erabiltzeko sistema bakarra hori da. Ze bestela, gero dagoz responsabilitatea, eta izan eta barutzak eranak hartu behar ditu, ez udalak da hemen. Jota? Ez du ikusten nahi argi eta horregatik. Gehien bozonatzen da, eta bidariko da iragazko handizkari ofizialera, 30 egunez alegazioak egiteko. Eta alegazioak badude, hemen batziko dira. Eta ez badude alegazioak, behin betik izan. Hurrengoko puntua, animaliak bide publikoak jasotzeko zerbitzu publikoagatiko tasak arautetzen dituen ordenantza. Barkatu ziren, konfunditu egin naiz eta hau irakurri dut. Kasu honetan ere bai, ordenantza hau berria izango litzateke. Guk badaukagu kalean aurkitzen diren txakurrak jasotzeko zerbitzu hori enpresa batekin kontratatuta, baina, gertatu da, sarri askotan, txakur horiek ez dira abandonatutakoak, edo etxe batetik eskapatutakoak dira, jabea daukatela, txipa daukatela, eta ordenantza honen bitartez, beste gauza askoren artean, arautu nahi genuena zen, horrelako txakur bat jasotzen danean, txakurraren jabeak, horregatik tasa bat ordaindu beharko dauela, udalari suponidu dutzen gastuagatik bere txakurra jaso eta leku honean, modu honean itzultzeagatik. Kasu honetan, udalari zerbitzua kostaten dakon presioaren 80%. Inputatuko genioke txakurraren jabeari. Beste gauza batzuen artean hori da igual nabarmenena ordenantza honetan jasotzen dara.
batzordean ere bai tratatu genuen, eta proposamena da, diktaminatu egin genuen, eta proposamena da animaliak bide publikotik jasotzeko zerbitzu publikoagatiko tasak araupetzen dituen ordenantza. Zioen azalpena, udalak txakurren eta etxekatuen jabei kobratu nahi die euren animaliak batzeagatik enpresak udalari kobraten dion 80%. Horretarako, hau arautu behar duen ordenantza fiskal bat onartu behar. Diktaminatu egin zen, Bilduren baiezko boskarekin, EAJaren baiezko boskarekin eta GTIren abstentzioarekin. Beraz, diktamen aldekoa izan da, diktamen berbera jartzen dugu gorkoan. Honek errakuntza ematen duenez, aldatu egiko duten ez da jongo proposatzen, baizik gaia. Asuntua da, gauzak joten dira komisioa tratatzen dira, eta bertan informe bat egiten da gaiaren inguruan. Lehenara joten dena, da asuntua bere informarekin, eta informaren ematzen. Diktamena deitzen da, informarekin. Horregatik, konfusioa sortuko bat proposamen hemen ipintzea, datorren plenorako proposamena izatzen du ingo dut eta Osaki, akordioa gustatzen da. Akordioa da, ala badagokio, hasierako sonatzea. Arautze tasak, arautzen ditu moratzen. Eskerrik asko. Bozkatu egingo dugu. Bildu? Bai. GTI? Bueno, hori gaur boto partikular, abstentzio. Zigur ez dakit, abstentzio edo zenire kasu txakurre eskapalari da, eta nik pagaleko hori ordenantze, ez toka erabagirik hartu gure bai. Nik ere abstentzio nahi. Bai. Partikularki, por razones particulares, GTI Iñaki, alde. Ez que bere jardina eskapatu duena. Orduan, kasu honetan ere, Bizkaiko aldizkari ofizialean ediko dugu, iragarkia, eta nagostagunez ipiniko dugu jantautean, tasa bat delako. Epea igaroten danean ez badago erretomazin hori, behin betiko zatamatuko da. Jarraituko dugu, urrengoko puntua, eskaerak eta galderak. Bada oso zer ezaketan inguruan. Orduan... Gatikako udaleko, Karrileko osoko bilkurari hasiera emango dautzegu, eguneko aztergaia, gai bakarrarekin, 2008ko udal aurrekontua, inbertsio eta diru laguntzen erantzkina, langileen zerrenda eta 2008ko aurrekontuaren exekuzio udal araudia. Honen inguruan baita ere, pare bat hilabete daramatzagu, 2008ko aurrekontuari bueltak emonaz, hasierako zirriborro bat aurkeztu zen, epea emon dasku talde ezberdinei ekarpenak egiteko, inolako dudarik edo balego gure artean hitz egiteko, edo gure teknikariekin hitz egiteko, gauzak argitu ahal izateko eta bar, eta bueno, batzar eta ekarpen eta hauen ondorioz, azkenean eskutartean daukagun dokumentu honetan bukatu du, astelenean bukatu da, astelenean ezoizko informazio batzorde bat izan genuen aztertzeko, eta berau diktaminatu egin genuen baita ere, gaurko ezoizko pleno honetara ekartzeko. Beraz, proposamena da, 2008ko udal aurrekontua, inbertsio eta diru laguntzen erantzkin hau, langileen zerrenda eta 2008ko aurrekontuaren exekuzio udal araudia onartzea. Diktamenean, Bilduk bi abstentzio eman zituen, EAJak 5 baiezko eta GTIk baiezko bat. Beraz, diktamena aldekoa izan da, berdina, proposamen berdina ekarriko dugu gaurkoan plenora buskatzeko. Bildu? Guk ezetz, eta gero azalduko dute, edo orain azalduko dute ezetzaren meto. Lehenengo eta gero, guk ezetz esaten dugu ez daudelako konforme, edo bintzat
parte hartze prozesu horrek non zezakena edo parte hartze prozesu hori ez delako hartu behar bezalako seriotasunarekin. Seriotasuna diogu eta seriotasuna diogu, azken finean formak ez dira zain du, zentzu horretan, adibidez, eta adibide garbia, eta esan, baina ez da inolako aldaketirik, ez da inolako aldaketarik egin, buzionatu esan papera. Uda, herritarren proposamenak eta jasotzeko. Buzionatutakoa eta gero webgunean egondakoa ez direlako bat etor. Ezberdinak izan dira, webgunean 2017koa erabili dalako. Hemen esan zen, esan da dago, prozesua bukatu horretik, eta ominio abenduan webgunean horri bera zegoen, hau da, 2017koa. Gero bestetik, 10 proposamen horri jasotako parte hartze prozesu bat ezin zaio parte hartze. Zan zaio beste gauza bat, baina bilerarik gabeko herriari aurkezteko inolako bilerarik egin gabe, nik uste dut formatan ez duzu behar. Gero bestetik, ezetz esateko beste kontua, partidatan hasiera batean aurkeztu zitzaigun zirriborroa, egia da, gauza batzuk aldatu egin dira, eta prestutasuna adierazi zenuten zuek bere momentuan aldaketa horiek egiteko, baina gure batekin ez dugu bat egiten, bat ere, eta jakina da, zuek badakizue, hemendik aldizkaria 3.000 euroko diru laguntza jasotzeak beste aldizkari, beste egunkari, euskara utzean idazten diren egunkariak egon da, eta inolako subentziorik ez dokatenak, nik uste dut horra garraio bat edo dagoela. Udalbiltzakoa zuzendu da, ondo, perfecto. Horretzen du beraikin kartelak eta Baina kartelena pasaden urtean egitekoa zen, eta aurten berriro sartu behar izan da diru partida hori, igazko diru partida ez dalako burutu, beraz, ondo, ongi etorri. Gero badauz beste gauza batzuk, batzordetan erantzuna jaso dugu, baina ez gaude erabat konforme jasotako erantzunarekin, eta badago, gastu elektrikoaren gainean igoera handia aurre ikusten da, baina kuriosoa, gasoian ez. Energia argindarra gutxiago gastatzeko enpresa bat edo gaizki ulertu dugu ez badut, enpresa bat dugu, edo badago, estudioak egiten dituena, eta lantzak ikusten dut usteak izango dira. Ikusten badimak horrelako igoera, eta gero bestetik gasolioan askoz gutxiago gastatzea espero da. Ez dakit zer dela eta gasolioaren prezioak igoko da, elektrizitatearena bezain beste ikusti, beraz, ez dakit. Eta bukatzeko, banukan bateria baina ez dute inor nekatu nahi. Baina forma aldetik berriro ere, edo gaizki ulertu nuen nik, ingresotan, 13. orrialdean, astelehenean egindako batzordean zalantza bat edo bota genuen, ezta? Partida baten inguruan. Eta partida horretan jasotzen dago. Hau da, partida da azken aurrekoa, 420.12. Nik ulertu nuen Eusko Jaurlaritzaren diru laguntzaz ari ginela. Berriro ere diputazioaz. Ni ez naiz aritua, nik honetan ez nago jantzita. Baina holan egin boligrafoagaz, partida baten gainean, egin nuen bezala, taka eta akatsa topatu, ni ezin nahi, ez dakit zenbat akatsa egon daitezken hemen. Eta nik honi ezin dut horiezko emon. Jakin gabe, horren beste horrazketa, horren beste koordinaketa, horren beste begirada emon da gero, horren beste lupa, ez dakit. Beraz,
sentitzen dut, baina guk ez eskoa nahi dio. Bueno, nik behintzat, ez eskoa nahi ez dago dut. Boska bakarra ez eskoa izan da. Gure nuke gauza pare bat erantzun posible bada, parte hartzearen inguruan guk onartzen dugu, akatsa izan genuela, eta gainera onartu genuen bere garaian, eta onartzen jarraitzen dugu egia da. Busoneatutako idazkia eta webgunean eskegi izana izutela bat egiten, zuzenduko genuela esan genuen, arazo teknikoak egon ziren zuzenketa hori egiteko, hala ere, akats hori antzeman zuten pertsonei eman zitzaien edo azaldu zitzaien aukera esanez lasai, poligrafoz idatziz jaso dezakezu eta kontuan hartuko da bardin-bardin. Azkenean aldatu egin ahal izan da, gaur egunean bai dago ondo dagoen idazkia, baina egia da, epez kanpo egin dela. Baina bere interesa agerian jarri zuten pertsona guztiei aukera eman genien, epea luzatu genuen eta aukera eman genien idatziz jasotzeko, edo bai epea luzatu genuen. Jendeak interesa bat zeukan aurkeztu ahal izateko. 10 idazki jaso ditugu oraingokoan, gitxi asko hori izan da bataz besteko azken 4 urteetan, Guk 4 urte daramatzagu prozesu hau egiten, badakigu parte hartze prozesu deitzen diogu, baina oso xumea dela, badakigu beste udal edo herri batzuetan bestelako parte hartze prozesu amitsuagoak eta egokiagoak egiten direla, baina guk ez geneukan kultura hori herri honetan, eta zinen modu xume batean ikusteko zelan funtzionatzen zauen, eta ikusten badugu ez dela egokia planteatu dezakegu, urte bat daukagu, bestelako prozesu parte hartzaile egokiago bat adosteko eta martxan jartzeko. Ez daukagu horretarako inolako pegari eta hobetzeko margena beti dago. Baina bai egia da, 10 horietaz aparte, uste dugula udal hau edo bintzatu udal gobernu hau nik uste dut danok garela oso gertuak eta gardenak eta hainbat batzar ditugu elkarte ezberdinekin, elkarte guzti horiek ekarpen ezberdinak egiten dituzte eta beti kontuan izaten ditugu. Guk behintzat bai, guk gure hauteskundetara aurkeztu ginen programa politikoan elkartekin eta herritarrekin egindako horrelako prozesu batean jasotako ekarpenak eraman genituen eta gure asmoa da horiek aurrera eramatea legealdian zehar, batzuk egin ditugu ja, beste batzuk egiteko daude, proiektatuta eta orduan parte hartzea sustatzen dugula bai uste dugu, baina forma egoki bat egon behar zaiola, eta baita ere egia da urtean zehar hainbat herritar eta auzotar edo auzotaldek ere bai eskariak egin dituztela, euren auzoetako gauza konpontzeko, eta guk horiek ere kontuan izaten ditugu baita ere gero zirriborro honetan inbertsioak proposatzerakoan. Uste dugu bai herritar askoren ahotsa saiatzen garela islatzen dokumentu honetan, baina igual egia da forma modu integral baten egin beharko litzatekeela forma egokiago batean. Eta hori onartzen dugu eta prest gaude hobeto egiteko eta forma zehatz batea funtzionatzen duena martxan jartzeko eta funtzionatzen badu urte askotan zehar errenten, hor ez dago inolako pegarik. Dokumentuaren inguruan energiarena eta bat etxe egin dugu, ados egon gaitezke, baina errealitate bat da, egia da asko igo dela kontsumoa, eta bolta bat eman behar zaiola, handia, lan egiten etorri izan gara, baina lan gehiago egin beharko genuke kasu honetan, baina bai hemendikekoa bai argitu nahiko nuke, zemoten du Gatikako udalak hemendikekin daukan zera berezi bat dela eta partida hori beti dator mankomunidadearen bitartez. Hau da, Gatikako udala Uribe Bultroeko mankomunidadea barruan dago eta Gatikako udalak mankomunidadeko kuota bera ordaintzaz aparte, gainera hemen dokumentuan desglosatuta dago, garbiker, papera, ez dakiz zer, da hemendik da, komunikazio atal bat dagoelako baita ere, hitzarmen bat dago hemendikekin eta orduan mankomunidadeak dauka hitzarmen hori hemendikekin sinatuta eta horretara destinatutako partida da. Horretaz konpromiso bat da mankomunidadeak hartu zuen eta Gatikak bete egin nahi du konpromiso hori. Baina horretaz aparte, Gatikako udalak berak
badara matza urte pilo bat, ez bakarrik gaudenetik, nik uste dut urte asko direla, edabide eta gainera euskal edabideekin bakarrik lan egiten duela. Guk Gatikako udalak deiari ez dio ezer ordaintzen Gatikako ezer publikatzeko, baina guk bai hitzarmenak ditugu eta lan egiten dugu aldiro Hamaika telebistarekin, Gaztearekin, Labairurekin, Bizkai Irratiarekin, orain sinatu dugun hitzarmena, eta orain arte lan egin dugu beraiekin beti jaietan eta orduan guk euskal edabideak bultzatu nahi ditugu eta bultzatzen ditugu, eta naiz eta partida zehatza ez izan, guk horiek bultzatzen ditugu, eta uste du gainera horiek lehen etzi behar direla, baina euskal kultura eta euskera bultzatu eta sustatzen dituzten edabideekin. Hemendik guk aparteko bat bezala ikusten dugu, mankomunidadeekin daukagun konpromiso bat bezala. Eta bai, osea, espreski aldaketak eskatu genituen gaurkorako dokumentuan izendatze guztiak egoki izan daitezan eta berriro ere da failoa, eta bai, ez da aldundia, Jaurlaritzak ematen ditu eta publikoki erabatuta geratu daiela, Eusko Jaurlaritzak ematen ditu larrialdi sozialetako laguntzak, ez datoz aldunditik, eta txarto jasota dago, aparkatu, ez dalako serioa. Saiatu gara, detaiak eskapatu egiten dira, ez litzateke horrela izan behar da, 1000 buelta eman dizkiogulako, baina Jaurlaritza da eta ez aldundia. Nik ez dugu ezer kontrasatu, guk egin dugu zen aportazio txikiak, sartu duzu ez aurrekontuan, beraz hor sentidu horretan, ondo. Hemen asuntua da, aurrekontua gero zelan erabiltzen da. Hori da, dauderan esku dago, eta txeke zuri ez du, bideratu egin deizun, azten dugu gara, eta bizte. Jarraipena egingo diogu guzteni badakit, azken 2 urteetan ere bai aurrekontu akordioak izan ditugula, hainbat ekintza zehaztu ditugula, batzuk egin dira, eta beste batzuk oraindik ez, eta gehienetan badakigu zergaitik, gehienetan da beste erakunde batzuen menpeko, baimenak, lizitazioak atzera bota, eta gauza horiek izan dira, baina gure konpromisoa dago hor geratu ziren horiek, ze diru hori ez da gastatu, udaleko kutsara joan dira, beraz, aurrera eramaten gure konpromisoa badago, baina arazoak izan ditugu, denbora aldetik, tempusak, arazo legalak, bestelako erakunde batzuen baimenen arazoak eta bat, gure asmoa da horiek aurrera eramaten jarraitzea. Da erkuta? Bildu bat eseskoa, eta hibi abstentzio, eta joko talde politiko bat, orduan gehien boskakin onartzen da aurrekontua, bidaliko dugu Bizkaiko Aldizkari ofizialera, iragarkia ipiniz, egunez alegazioak egiteko, alegazioak ez badago, bien betiko txartu lasaiago paraten zanean begiratzeko rekatza txikia. Bai, ez. Alberto bi kritika oso positiboa izan da, eta gaina respetuz egin da, zer respetuz egiten ditu kritikak, ikusiko ditugu partida. Ikusiko, ez. Kritika positiboak eta respetuz egindakoak apuntatuko ditugu, eta hori aldatuko dugu, eta beste batzuk badaude baita ere, aldatuko. Eta nire galdera txemandokat, ez dakit funtzionamenduari dagokionean, guk hitzartzen dugunean, alkatesari, beste zinegotzi bati, zuri egin aldi, nik zuzenean egin aldi zuri galdera bat, zarantza baten, bai, ez da? Ez dakit, bai. Eso es aguarda, Ez da horregatik ez, igual alkati izan ardalako bitartekaria, da nik alkateari galdera eta berak delegatzen dago edo azalpena bestearen gan delegatzen dago, ez? Ez dakit trofak zer dion, baina Gatikako udala beti oso gertukoa garenez, inoiz alkate honek behintzat ez du inolako pegarik jarri idazkariari galdetzeko.
azaldu aldi guzu, ez zitzaidan bat ere harri geratu. Karo, gu txostena ere bai, txosten finantziare ere boskatu dugu oraingo honetan. Hori ere informe Zelan geratzen da, bardin geratzen da. Hau da, diru laguntzena eta zure baina proposamen hau informe bat da. Ez da vinculantea ez. Boskatzen dena da, aurrekontuak informe batzu behar ditu, hori esaten du. Eta informe badeko, eta nik informe bat egin diot aurrekontuaren proposamen horrek. Orduan, junda aurrekontua bosketara, proposamen hori informe horretaz. Gero, Gero aurrekontu ez ekusin. Eziko plenuak badeki galdera egiteko posibilitatea? Kasu honetan ez da, eskaratzen. Bueno, gai honetan daude. Eta eskari bidez, txakurren zera horretan ere obariak planteatzen dira ez dakiz igarren zazpigarren puntuan. Horrek ere igual talka egin dezake zera horregaz, ez da? Edo horrek beste bidea duk. Ez dakite, badauz esentzio eta obari batzuk, ez dakiz igarren zazpigarren puntuan ez den. Eta horrek tuelka egin moduke honekin, ez? Modu orokor baten aurre ikusita. Txakurren ordenantza ditu. Bai, txakurren ordenantza. Txakurren ordenantza nik daki dela, ez da tasak direz, baina ez direz ordenantza fiskalez ez txortzi. Ez dago legezko erreserba bat, bonifikazioak zehazten ditu. Ez dago partida. Reserva delegida. Hori da gertatzen dena. Argitu egidazu. Baina, bueno, egia da, nik informean ipintzen dudan bezala, zalantza juridikoak ditut, zekotu zerrak ordaintzen dira. Pertsonailek ordaintzen dira. Gero, bonifikazioa deko. Baina zerrak ordaintzen dira. Honi izkin egiteko izan daiteke, partida batan bestelakoak zehaztu gabe, bestelako izartarako izan diren. Eta horreki normalintzuet. Trampa hori idazkarien horrean esatea. Bena izendatuta izan behar du bezala. Nik informean argi eta garbi ipini dut hori. Nik ipini duan hor. Hori, zalantza horiek daude, duda juridikoa daude. Baina, Jonan, zalantza horiek egun daitezke. Eta ni dinot eta... Baina jarratu zuen zalantzara. Nik ez bat zalantzarik, nik ez dut importa zuen zer dut. Baina idazkaria gauza horiek esaten dituzu. Idazkaria gauza horiek esaten dituzu. Zure bera diak ita, ez Hori da. Duda guztiak argituta, eskerrik asko lan hori eta gabon. Lehen honi amaiera emango genioke eta publikoari aukera eman, eskara eta galeatan zerbait dagoen komentatzeko.